Bideo honetan, banaketa proportzionala erabiltzeko problema bat ebazten da. Hiru lagunek loteria txartel bat zigilatu dute. Eta ez dute denek berdina ordaindu, Jonek 2 euro ordaindu ditu, Anek 3 eta Unaik 5. Txartela saritua izan da eta 87 milioi tokatu zaizkie. Eta diru hori banatu egin nahi dute. Baina, banaketa egiterako orduan, jarritako diruaren arabera proportzio horretan banatu nahi dute. Lehenik eta behin, bakoitza jarritako dirua batu, guztira zenbat den ateratzeko. Beraz, denera, 10 euro jarri dituzte, eta 10 horietatik, Jonek 2, Anek 3 eta Unaik 5 jarri ditu. Laurogeita zazpi milioi horiek 10 zatitan banatzen baditugu, 8,7 milioi partaidetzako ordaindu behar direla agertzen zaigu. Baina, Jonek 2 partaidetza ditu 10 eurotik 2 berak jarri dituelako. Anek aldiz 3 partaidetza eta Unaik 5. Orduan, partaidetza bakoitzeko balio hori bakoitzat jarritako diruagatik biderkatu behar da. Joni beraz, 8,7 milioi bider 2 tokatuko zaizkio. Aneri 8,7 milioi bider 3 eta Unairi 8,7 bider 5.